Niko Moreno ezker abertzaleko kidea, Elorrioko alkatea da Aneuren izenean. Datozen maiatzeko udal eta foru hauteskundez mintzatu gara berarekin. Baita, egoera politiko berriaz ere. Ezker abertzalea oso kohesionatua aliena oda puntu horretara. Eta ezker abertzalea gorriak pasa ditu, gogora izan da prozesua eta bueno, baldintzak ez dira horren akuretako izan. Ezker abertzalea gineako planteamentua izan da zintzua, eta ezker abertzalea gineako planteamentua da irakurketa konkretu baten inguruan, baldintzak, emoten dien batzuta, baldintzak konkretu batzuen inguruan, ekarpen bat, eta ekarpen bat, Nafarroan, baldintza dago zelako aldaketa baterako, gure indarra ipintzea horren zerbitzura. Euskal Herria prozesu eta abiatu zanetik eta nigustetak norabide baten ekimenak plazatu ditu, ezta? Eta horreaz, bere arrimoekin eta baina horreaz batera etorri da, eta erantzun positiboak eta egin positiboak egin zen ditu, eta zentzonetan bai, espero dut erantzutea era positibo batez, bai komunikako adierazpenean eskerren inguruan, eta baita Bruselako talde bilako eskerrei daukionez. Baina epei daukionez, nik uste dut ez dugula pazientzia galdu beharrik, eta ez dugula urduri jarri beharrik horrekin. Izan ere, epeak jarri izan dugu zenien, beti nolabait gure buruari presiñota sartzeko izan da. Bebai zuetena, batzuk botatzen zuten uda horretik izan behar zela, bestela berandua izango zen. Bueno, zuetena inguruko alderrik apena irailan hasiera izan zen. Eta horrek ez du estopatu, horrek ez du frenatu prozesu eta bestela urratxek bere bidea hartu izan dute. Legeztapena etorri behar baldin badu etorriko da, eta etorri beharko leuke etari begira onbarik. Ikuspegi legalista eta ikuspegi utxe batetik. Aurre baldintzan politikoa jartzia horako ekin bati esan gure dagoena borondatik ez badau ez oigurtarrilean, ez abunduan, ez da martxoan zueten eskatzen den hori, eta borondate politikoa egon behar da horretarako, eta ez egutegien araberako kontuak.